geure buruari bezala, gizartearen aurrean, kaldera hauxe egiten dugu. Zergatik gaude hemen, gurasoz martxan jarri zala oantxe, pasadan astean, bete dira 3 urte oso intensoak izan dianak, mobilizazio aldetikan eta ekintza aldetikan. Hor hasieran, hortxe horrietan dauzkazue, datu batzuk, nola 80.000 euroko aurrekontu bat egondan, batez ere 2018an bete-betean heldu geniolako hitzartu proposamenari, herritar proposamena hortxe burutu degoia da, hortxe gabiltza azkeneko zorrak itatzen, baina azken finean herritarron bultzadarekin eta Foru Aldundiaren aurrean proposamen bat egin gendun, plan integral bat askozaz ere gaur eguneko ingurumenarekin dagoen sensibilizazioarekin, gai horrekin askozaz ere egokitua izan dena, ez? Horren 3 urte intensoak, hitzartu proposamena oraindikan hor, lan handia izan da, herritar asko hartu du parte, modu batean edo bestean, eta guzti hori ere, oraindikan ez dugu guk behintzat kajoi batean sartu nahi. Iruditzen zaigu hor dagoela, indarrean dirau, eta oraindikan ere herritarrok jarraitu beharko dugu esanez eta bultzatuz, proposamen hori ahalik eta lehenbaien martxan jarri dadin, batez ere, ingurumenarekin askozaz ere jasangarriagoa dalako. Bestetik baita ere, zergaitik gaude hemen, galdera horri erantzuteko garaian, esan behar dugu baita ere, hauteskundeak aurrean ditugula, eta hauteskundeen aurrean guk gurasoz, herritar talde bezala, baita ere, gure balorazioa egin nahi dugula. Gero Josebak pixka bat luzatuko du, garatuko du, baina besterik gabe hauxe esan nahi nuke. Konponketa ez da eman, errauteztegiaren erabakia jada aspalditik hartuta zegoen, nahiz eta azken urte hauetan ingurumenaren gaiarekin sensibilizazioa asko areagotu da, asko zazide sensibleagoak gehan, baita ere gertatzen ari dien gauza guztiengatikan, baina errauteztegiaren erabakia hartua zegoen, eta inola ere ez du arazoa konpontzen, guk esango genduke arazoa areagotu egiten duela, ez? Eta bestetikan, konponketa ez da, eta gainea ez dituzte herritarrak kontutan izan, eta ez dute egin lana herritarrekin. Gero, medioen aurrean esango dute eta esango dute nahi dutena, baina gauza bat eta detailetxo batekin utziko dugu garbi, 3 urtetan gurasosek egin duen mobilizazio eta ekintzak guztiak egin arren, ez dugu aukera izan Foru Aldundian ordu erditxo bateko bilera bat egiteko ere ez gaituzte hartu. Hor ikusten da garbi herritarrekiko eta talde ezberdinekiko duten sensibilitatea, ez? Garbi esan guzti hau baita ere eta Europatik datosten kontuekin ingurumenaren zaintza, klima aldaketa eta bere eragina arazo global baten barruan dagoela, ez? Eta horren inguruan ere gure hausnarketatxoa egin nahi genuen, Joseba. Bai, bale. Komentatzen ari izana, Jose Mari, zergatikan oain gizarteak edo gizarte eragileok zerbait daukagu izateko hauteskunde garai honetan, ez? Oain arte ezetza eta mesprezu hori jaso ondoren eman zaigun erantzun bakarra komunikabideen bitartez, porque esan bezala horrekin ez dira inoiz bildu, izan da beraiek ordezkatzen dutela gizartea eta beraiek diela ordezkari legitimoak eta beraien erabakia dela. Horren aurrean, argudio horrek ez digu balio batez. Baina oso argi eta garbi ikusten da hori. Gaur egun, eta hori denok bat gatoz, bai instituzioan dauden alderdi guztik, planeta mundua suntsipen ekologiko baten zurrunbiloan dago, baina suntsipen ekologiko horretara gobernu demokratikoek eraman dute. Berez, gobernu demokratiko baten gehiengoak
egiten duena ingurumenari buruz ez du esan nahi ondo egina da honik. Berez, erantzuna ezin da izan guk ordezkatzen dugun gehiengoa edo gehiengo legitimoa. Hemen arazoa dago, demokraziak akats batzuk ditu eta hau nabarmen ikusten da ingurumen eta osasun gaietan. Orduan hor, ikusten duguna da bi modelo daudela. Bi modelo daude, bata orain arte ezagutu dugun modeloa abismora eramaten gaituena eta guk esaten dugu dala pasatako modelo bat, un modelo del pasado que nos lleva al abismo, eta horren aurrean eraiki behar da, eta orain hasi da gizartea aldarrikatzen, ez hemen Euskal Herrian edo Gipuzkoan, baina mundu osoan, modelo bat etorkizuneko modeloa izan behar duna, eta bi zatitan ikus dezakegu, formetan eta edukinetan. Formetan askoz demokratikoa eta zabalagoa izan behar du, eta gizarteak kontutan hartu behar du. Ez du ja balio guk ordezkatzen dugu gehiengoa eta guk egiten dugu, eta guk eragile legitimo bakarrak. Hori bukatu da, zeren horrek hondamenera eraman gaitu. Eta formekin batera edukina, hau da, arazo baten aurrean eraikitzen dien kakotxen artean soluzioak benetan arazoa dira eta arazoa aragoetzen nahi dira. Eta hori oso argi ikusten da erraustegiarekin. Erraustegia ez du ezer konpontzen, baino bada arazo bat. Arazo ingurumen aldetik, arazo osasun aldetik, arazo ekonomiko oso larri, eta batez ere elkar bizitzarako ere arazoa. Eta hor, horren aurrean, Gipuzkoan eman den gauza oso interesgarria da, gizartea antolatu dela, gizarteak normalean zailtasun tekniko handiko gai batean zaila balin bada parte hartzea, parte hartze hori sustatu da, eta ez hori bakarrik baizik eta eraiki egin du irtera bat bigarren modelo, etorkizuneko modelo horren baitan. Hau da, ez kutsatzailea eta CO2 sortzailea ez dan modelo bat. Eta hori mahai gainean jarri du. Orduan, galdera bat dago, hori hola izanik, zergatikan ez gaituzte gizartea ez dute aintzat hartu, eta zergatikan ez dute izan nahi ez da biltzea ere. Guk hor baditugu erantzun batzuk, baina erantzun nagusiena litzateke bildurra dutela beraien kudeaketako monopolioa galtzeko. Eta hitzartuk demostratu du oso gai tekniko zail batean, gizartea kapasa dela irtenbide tekniko egokiat, inkluso instituzioek emandako irtenbidea baino egokiagoa aukitzen. Horrek ematen die bildurra. Hori nahi dute izkutatu, eta horregatik ez dira bildu ere egin gurekin. Ez dutelako hori inork ikustea nahi. Eta bide batez, honek denak demostratzen du gizarteak hartu behar duela bere gain ardura arazo ingurumen eta osasun arazo larri hori irtenbidea aurkitzeko. Eta horregatik hor, hauteskundeak importanteak dira, baino hauteskundeen bitartez ez dugu konponduko ez arazo hau, ez ingurumen arazo planetario osoa. Hor, argi ikusten da, gizarteak protagonismoa eta parte hartzea aukeratu behar du. Eta hor, ikusten da bigarren krisia, modelo zaharraren krisia, eta da modelo krisi demokratikoa. Hots, bereek ez dute lortzen, jendearen parte hartzea piztutzea, bereek ez dute sinisten benetan parte hartzean, eta hitzartu demostratu du ondo enfokatuta dagoenean, jendeak parte hartzen du, eta hor daude datak, ez? 1078 personak parte hartu dute, epaimai herritarrak egin dira, eta hainbat gauza. Orduan, horren aurrean, badago proposamen bat nahi duguna jarri mahai gainean, gizartearen mahai gainean, baina batez ere gaztediaren mahai gainean. Bai, bueno, kanpainan gaude, hor politikarien ahotsa entzungo dugu,
behin da berriz, baina behin eta berriz pentsatzen dugu gizarteari eman behar zaiola ahotsa. Lehenik eta behin garbi utzi lantzen gabiltzan proposamen bat dela, oraindik ez dagoela hori lotuta, beraz proposamen bezala azaltzen dugu eta hori garbi utzi nahi dugu. Baina nolabait eztabaida parte hartze eta mobilizazioko 4 urte izan dira, Gipuzkoako gizarteak alternatiba tekniko bat jarri du mahai gainean, klima aldaketaren eta ingurumen suntsipenera eraman gaituzten inertzia eta eredua zuzentzeko mobilizazioak zabaltzen ari dira Europan, eta horren inguruan gazte erakundei eta oro har gazteei proposatzen diegu azter dezatela ea komeni den maiatzaren 24an belaunaldien arteko mobilizazio handi bat egitea. Hortan gabiltza, eta aurrera ertengo balitz, izango litzake maiatzaren 24an, Europatik datorren Friday horren inguruan, mobilizazio ahalik eta jende gehien bilduko lukena, baina gazteen handikan proposatua etorriko litzakena. Ordua da herritarren ahotsa entzuteko, hots etorkizuneko belaunaldien ahotsa. Etorkizunaren alde, bizitzaren eta gizakiaren alde. Ez plastikoari eta ez CO2ari erraustegi arazoa da, ez irtenbidea. Badago alternatiba, eredua aldatuko dugu. Helarazi nahi dugun mezua argia da beraz. Planetaren etorkizuna eta biziraupena ezin ditugu ordezkari politikoen esku utzi. Gizartearen ordua da, instituzioak behartu behar ditugu ingurumena suntsitzeko bidea alde batera ustera, eta zentzu hortan, harremanetan jarri gara jada ikasle eta gazte erakundeekin, eta espero dugu aste honetan bertan harremanak fruitua ematen duen. Ona izango litzake, hauteskunde bezpera hauetan berriro gizarteak esan nahi dituenak esateko aukera izatea. Eta gauza berdina egingo dugu beste erakunde batzukin, eta egun horretarako jende mordo bat biltzen da, baina garbi utzi nahi dugu proposamen bezala gabiltzala. Barkatu